Espero dugu, hasi egingo gara. Goazen ezagutzera Jaurlaritzaren bigarren plana inklusiorako. Vamos a ir mordiendo ya el hueso de estas jornadas, conociendo la hoja de ruta que va a marcar en los próximos años el sistema escolar vasco. El segundo plan de inclusividad podemos decir que es el paraguas bajo el que se van a cobijar todas las respuestas a la diversidad. Egitasmo honek bat egiten du nazio batuen garapen jasangarrirako agendarekin eta dudarik gabe gure ikastetxeetan eragin handia izango du. Beraz, ezagutzera goaz, eskola inklusiboa garatzeko esparru plana eta aurkezpena egingo digute Maite Alonso Arana hezkuntza sailburu ordeak eta Lucía Torrealdai Berrueko hezkuntza berriztatzeko zuzendariak. Nahi duzuenean, ongi etorri. Eskerrik asko, Vanessa, egun on guztioi. Eta, bueno, benetan pozik gaude, izan dako erantzuna gatik, ez? Gaur egia da, eta gaur goizian Vanessa komentatu dau, aniztasuna dugula foro honetan, eta aniztasuna izan dugu bai bigarren plan hau diseinatzeko. Ez gara bakarrik egon departamentun bertan gaudenok, bai, hor bertan, zerbitzu zentraleak, berritzeguneak, ikuskaritza izei barruan egon da, baina beste kanpo agentiak bai barruan egon dira, unibertsitateak egon dira, eta benetan gaur baditugu hemen ikasle batzuk praktiketan dauzela, etorkizunean hezkuntza eremuan egongo direla, eta nik eskatuko dizuet txalo bero bat haientzat, mesedez. Bai, ikasleak badaude eta badagoz bai gizarte eremuko ordezkariak eta osasuna eremuko ordezkariak. Egia da, eskola inklusiba garatzeko guztion laguntza behar dugu. Eta esperientzia badaukagu, orain dela urte batzuk, gaudela marku honetan sartuta. Eta fase desberdina pasatu gara. Eta nik uste dut hau dela batzutan pendulo modukoa, ez? Gaude garatzen, eta momentu batian eremua, testu ingurua komplikatzen da, eta gero eta erantzun gehiago eman behar ditugu egoera berriei, eta gaur egun ikuste dut momentu honetan gaude, ez? Momentu berezia, egoera komplexua, egoera desberdinak agertzen direla ikastetxetan, eta exigentzia asko gainera ikastetxentzako. Beraz, egindako lanean, zaiatu gara alde batetik, bigarren tramu honetan noski fase berri bat markatzea. Fase honetan aurten hasiko da eta 2022an amaituko da. Baina fase honek badauka lotura lehengo fasearekin, inolako zalantzarik gabe. Mr. Booth egon da lehenago eta hor inkludet guretzat erreferentzi bat izan da. Kultura hitz egiten dugu, politika hitz egiten dugu eta praktika hitz egiten dugu. Eta kultura aldatzea gaurko saioan eta biharko saioan horretaz hitz egingo dugu. Aldaketa kulturalak oso saiak dira, zer esango dizuet, oso saiak dira. Eta poliki bagoaz, oinarri bat asentatzen, baina aldaketa kulturalak benetan saiak dira, ez? Bueno, departamentutik zer esango dizuet, noski planak egiten ditugunean, planak orokorrak dira, eta departamentutik pentsatzen dugu plana erreferentzi bat izan behar da ikastetxe guztiontzat. Sistema bezala ikastetxe guztiak atenditu behar ditugu. Eta zentzu horretan plana erreferentea, baina globala da. Horregatik hor, bueno, gero nahita ez, ikastetxe bakoitzean horbe bai badaukagu sistema bat, ez? Sistemak diferentea dira eta gaur ere lehengo ponentzian horretaz egon daitze egiten. Gure komplezitate horretan sistema desberdina daude. Gu momentuotan kudeatzen nahi gara sistema komplezu bat eta handi bat. Baina zuetariko batzuk ikastetxetan eta zuzendari bezala sistema bat kudeatzen duzu eta gero irakaslea bebai, tutora bebai beste sistema bat manejatzen dago, ez? Orduan, egia da plan orokor hauetatik joan behar gara plan hauek moldatzen eta ikastetxetatik sentitzen dan lentasunei erantzuna emoten. Ez dago besterik.
Orduan, planak baliogarriak izango dira, zeren eta gero bizirik mantentzen diren. Eta bizirik nola mantentzen diren ikastetxetan. Ikastetxetan eta segun zenolako erabakiak hartzen dira, ba, azken finean gure ikaslei erantzunek hoberena emoteko. Beraz, jakin badakigu eta esan dut ikastetxe bakoitzean sistema badagoela, eta sistema horretan argi daukagu bi aldagai ezinbestekoa dira. Bata da testu ingurua, eta segun ze testu inguruan daukagun ikastetxean, eragina itzela da, eta gaur egun ikusten ari gara, dauzkagun datuekin, zen nolako egoera gertatzen dira ikastetxetan, eta noski testu inguruak daukan eragina oso oso importantia da. Beraz, testu inguru horretan landu behar dugu nahita ez, eta hori bebai, Mr. Wood, gaur goizean esan dago ez. Testu inguruarekin lan egiten baldin badugu, suposaten da logika batean, suposaten da erantzuna hobe izan dugu dela. Gaur egun, adibide bat jarriko dizuet, aleginak egiten ari gara Zorrotza auzoan, Bilboko auzo honetan, proiektu sozioedukatibo bat garatzeko, eta hor, alegina egiten ari dira Zorrotzako auzoko hoietan dauzen agente guztiak, biltzeko eta erantzun bat emoteko, zeri, eskola inklusibari. Beraz, hor azpimarratu nahi nuke. Eta gero beste aldagai bat, niretzat interesgarria da ikastetxetako ibilbidea. Eta ibilbide horretan jar ditzakegu hainbat aldagai be bai. Oso importantia da, eta hori errepikatzen dugu eta entzuten duzu sarritan, irakasleen esperientzia, irakasleen prestakuntza, irakasleen koordinazioa, irakasleen motivazioa, irakasleen lidergoa, eta lidergoa ez da bakarrik, eta bai, zuzendaritza taldean gertatzen, baizik ez da, lidergoa bakoitza garatzen dau, bere eremuan garatzen dau, eta horretan sinistu behar dugu, ez? Bueno, esan dut, aldaketa kulturala zitze egiten ari gara, bigarren plan honetan zaiatu gara, eta ez gu bakarrik administrazio bezala, baizik eta eragile guztiekin, aurre pausu bat emod, eta galdera izango litzatek, eta bigarren plana zergaitik. Alde batetan, suposaten da, aldaketa gertatzen direnean, sakua mobitzen dugula, ez? Aldaketa da, eta mobitzen dugu. Baina bestetik eta, badauz beste galdera batzuk, ez da? Eskola inklusiba garatzen ari gara, hor ikusi dugu, noski, eta ontze aziko gara ikusten, lehengo planaren ondoria zeintzuk izan dire. Garatzen ari gara eskola inklusiba, danok ulertzen dugu eskola inklusiba zer dan, hor badauz debate batzuk egiteko. Badauz baliabideak, baliabide bereziak hor atenditzeko, nola horrekatzen dugu baliabideen esku hartzea, baliabide espezifikoen eskuartzea eta baliabide arrunten eskuartzea, nola horrekatzen dugu hor. Eta gero badauz, beste galdera batzuk bebai komentatzeko ez gaur, nik uste dut oso interesgarria bebai izan da Mr. Wood komentatu dauena guretzat ere, eta hori ikusten da akordiorako dokumentuan, gu beti pentsau dugu, lantaldean, dauzkagun pertsonekin eta pentsatu dugu, esperientzia daukagu ikastetxetan ere, bai, ez? Eta, dauzkagu aukera desberdinak eta plan desberdinak. Eta ezin da planak atendidu era puntualetan edo zakabanatutan. Eta zeozer egon behar da, aterkin bezala plan horiek bideratzeko. Eta guretzak balioak dira. Osea, zentsu horretan gaur goizean esandakoarekin erabat ados gaude, eta balioak eta bizikidetza positiboa da aterkina. Beraz, horretaz ere oinarritzen dugu bigarren plan honetan pentsateko, ezin dugula jarraitu planak atenditzen era sakabanatuan, baizik eta era orokorrean atendidu beharko dugu. Bueno, hori izan da apur bat presentazioa eta ontxe planaren egitura eta azaltzeko apur bat. Oso erreza izan da egitura, zen eta pentsaten dugu gauzak naiz eta errezak izaten, ez dira txarrak izango, edo izan behar. Gauzak errezak eta batez be, planez betetaz gaude eta pentsaten dugu planak
igual ez tira behar ekintza asko, baizik eta marku bat ekintzak aukeretzeko ikastetzetan. Eta hori guretzat ezinbestekoa da. Beraz, bueno, hor badaukagu aurkibidea, lehenengo kapituluan hezkuntza inklusiboa azaltzen da. Noski garatzen nahi dela, eskola inklusiboa aspalditik lantzen dugu, baina gero eta elementu gehiago sartzen dira. Momentu enten badaukagu 2020-2030 erreferentzi hori UNESCOko helburuekin, eta hor agertzen da iaia planeta guztientzat agertzen da inklusibitatea erreferentzitzat. Eta hor jarraitu behar dugu lan egiten. Gero badaukagu bigarren kapitulan esparru plan hau sustatu duten balioak eta printzipioak. Noski badauzkagu esparru desberdinak, bost esparru ikusiko dituzu, Baina horratzean egon behar dira balioak. Eta guretzat, lortu behar dugu koherentzia balio hoietako. Gero, noski agertzen dira planaren helburuak, planaren jarraipena, berrikuspena eta ebaluazioa, ekintzak adierazleak, espero ditugun emaitzak eta denboralizazioa, dana oso-oso normala. Eta gero badau, bibliografia eta bestetik badauzkagu eraskinak. Eraskin horietan agertzen dira bost eremu horiek, esandako bost eremu horiek, eta bakoitzetatik azpimarratzen dira ahuleziak eta indarguneak. Beraz, baliogarria izan daiteke ikastetxetan ikusteko, bueno, eremu honetan nola ikusten dut nik nire ikastetzea eta non nora joan naiteke, baina hori zuek egingo duzue. Abia puntuak, plana egiterakoan, noski momentuetan departamentuan eta niri dakokion hezkuntza politika erabakiak hartzea, noski badaukagu marku orokorra, eta hor badaukagu hezkuntza eredu pedagogikoaren markoa, badaukagu hobekuntza plana, dekreto kurrikularrak, akordiorako dokumentua eta eskola inklusiboaren lehenengo plana nola ez. Hezkuntza eredu pedagogikoaren markoa parkatuko didazue, baina seguru irakasleak entzun didazue mila bider, baina bai azpimarratu behar dut. Marku horretan badago erreferentzi argi bat. Instruzioa baztertzen dugu kompetentzia garatzeko. Eta horretan sinistu behar dugu. Sinistu behar dugu eta mila bider entzun dugu etorkizuna gatza dela, zaila dela, ez dakigu zer gertatuko den, eta gure ikasleak prestatu behar dugu kompetenteak izateko. Ikata kompetenteak ez bakarrik kompetenteak izateko, baizik eta pertsona onak izateko, ez, balore onak garatzeko. Beraz horretan, sinistu behar dugu, eta horre suposaten dau, praktika batzuk aldatzen direla ikastetxeetan, eta ja ikusten ari gara praktikak aldatzen ari direla. Badaude irakasle batzuk, ausartak eta ondo motivatutak praktika desberdinak eta diferentiak egiteko, eta gero izango ditugu gure artean, ez? Orduan, horretan sinistu behar dugu. Bai instruzioa eta memorizazioa beharrezkoa da, noski baietz, baina sarritan. Ez ardatza moduen kompetentzia garatu behar dugu. Eta aniztasuna hitz egiten dugunean, kontu ze, ziarkako kompetentziak izugarriak dira garatzeko. Nire esperientxe umilean esaten dut, ikastetxe konplexuatan egon naizenean eta zuzendariakin hitz egin dudanean, esan didate, bueno, Maite, behintzat lortzen dugu, ondo egotea eta ziurtasun gehiago lortzea eta harremanak izatea ikaslekin, esan nahi dut, batzutan zeharkako kompetentziak, batzutan ez niretzat beti, baina bueno, batzutan ere eta hezkuntza premia bereziko munduan ere zeharkako kompetentzia daukan balio da izugarria. Beraz, marku horretan dauzkagu referentziak hori bakarrik dira, instruzioa eta memorizazioa bai, baina noizean behi, baina batez be kompetentzia garatu beharko ditugu, eta hor, bi motatako kompetentzia daude, eta hor, eskua sartu behar dugu. Eta nik uste dut ikasle konplexuak ditugunean, eta egoera konplexuak ditugunean, benetan zeharkako kompetentziak interesgarria dira. Hobekuntza plana, hor, marko horretan agertzen dira, lerro lehentasun bezala lerro desberdinak, eta bai egin zan hobekuntza plan hori, hobekuntza plana ontze errebizatu dugu aurten, eta hor noski agertzen da eskola inklusiba.
Eta eskola inklusiba horretan agertzen dira eremu desberdinak. Hezkuntza premia bereziko ikasleak, hezkuntza espezifikoak atenditzeko ikasleak, baina bai agertzen dira beste elementu batzuk estruktura direnak, adibidez, eskolatzea, ikasle etorkinen harrera. Eta bar, esan nahi dut, kultura artekotasuna biharitze egingo dugu hezkidetzaz. Esan nahi du, eskola inklusiba dana barruan sartzen dau, eta balio inklusiboak gordetzen dau, ez? Beraz, hobekuntza albanabe bai erreferente izan da. Dekreto kurrikularetan zer esango dizuet, ba, niretzat oso importante izan da, 2030 artikuluan agertzen dan irakasleen profila. Noski, ba, gure eskuartzea ikaslekiko aldatzen baldin bada, ba, irakasleen profila poliki-poliki bado aldatzen be, bai, beste gauza batzuk egiten ari dira, oin espazioak mobitzen ari dira, sartu baino lehenago, zuzendari batek esan di, ba, eukiko dugu ikastetxe berri bat, ikusiko dugu noiz, eta egon gara hitz egiten aprobetzatu espazioak, jake berri eukiko duzun, ba, espazioak moldatzeko, ez? Ze gaur egun, espazioak, profila eta benetan interesgarria da. Eta hor agertzen diren funtzioen artean, bai agertzen da, irakaslean gai izan behar dela, eta hori batez be gaztentzat esaten dut, gai izan behar dela egoerak aurkezteko, eta egoera horietan disiplina desberdinak, zera, uztartu eta landu, ez? Gero, akordioa, komentatu dut, akordio horretan bigarren lerroan agertzen da bizikidetza positiboa. Eta guretzat bizikidetza positiboaren azpian gero luzia komentatuko da gehiago, baina balioak daude. Eta jakin behar dugu, gure etorkizunerako gizartean ze nolako balioa garatu nahi ditugun. Konplexitatea aurrean, konplexitatea argi dago badaukagula, egunero badaukagu problemak eta horren aurrean erantzunak eman behar ditugu. Eta nik uste dut benetan erantzunak emotekotan atzean balioak izan behar ditugu hori justifikatzeko eta hori ondo egiteko, behintzat ahal dugun neurrian ondo egiteko, ez? Eta eskola inklusibaren lehenengo plana ontzintza egingo dugu, baina noski izan da gure referentea baztertzeko, zenolako indarra daukagu, indarrak dauzkagun, zenolako ahuleziak eta horretan ere egon gara, ez? Indarguneak, ez dakit ondo egin, bai, indarguneak, ba, bai, ezagutzen ditugu batzuk, eta batzutan naturaltasun ezartzen ditugu, baina batzutan ez dira hain naturalak eta zuei esker gertatzen dira. Orduan, beste komunitatetara joaten garenean, bizitak edo elkar trukeak egiten ditugunean eta dauzkagun baldintzak batzuk onak dira, besteak zalantzarik gabe hobetzeko baldintzak dira, ez? Indarguneak, ba, noski badaukagula eskolatze orokortua eta doakoa bi urtetik aurrera, eta horrek esaten dute, adituek esaten dute, txikitatik eskolatzea suposaten da, ba, hainbat problemak eta konplexitate konpentsatzen direla. Beraz, hor badaukagu, ba, indargune bat, eskola ustegoiztiarra, ondo dakizuenez, aniztasuna erantzuteko laguntza egiturak, baditugu egitura arrunta, gehienak dira arruntak, baina gero baditugu, ba, beste egitura batzu, baditugu berritzeguneak, baditugu kri, baditugu ospitaletan dausen zera gelak, badauzkagu etxe joaten diren irakasleak, umeak atentza, esan nahi dut, egitura desberdinak daude unidade terapeutikoa, ba, esan nahi dut, hor badaude be bai, bueno, indar gune batzuk, eta ez dut esaten, hola, ez, baditugu batzuz. Ikuspegi inklusiboa duten sareak, proiektuak eta programak ere badaude, eta saiatzen gara programa hoien bidez, ba, bueno, ba, saiatu ikaslekin ondo landu dituguna, ez? Eta batez be, ibilbidean mantentzea, ez lagatzea, bi ibilbidean mantentzea. Ekitate ikasle bakoitzaren hezkuntza premiei erantzutean saiatzen da, eta horba ditugu bai abaniko abaniko handize bat erantzuteko, eta gela, lehen esan duguna, gela egonkorretan eta hezkuntza bereziko ikastetzetan, ba,
oso porsentai txikie daukagu. Eta horrek bebai, beste komunitateetan egoten garenean harrituta geratzen dira, zen eta bueno, orokorrean mantentzen dute ikastetxe bereziak, ba, ikasle horiek atenditzeko. Guk badaukagu ja, oindela urte asko, badaukagu erantzun desberdina ez ikastetxe arruntetan. Gero bebai, badaukagu hobetzeko eremuak, eta zalantzarik gabe, bai ikus dezakegu egituraldetik eta badauzkagula, bueno, hor erantzu bat daukagula, baina anistasunari erantzunari buruzko araudia gaurkotzea egituraldetik egitura normatiboa izan nahi dut, ez? Badaukagu ondino 2000-1988ko erreferentzia. Hor gaudelan egiten espero dugu amaitzea ahalik eta lasterren. Ba, marko normatibo bat behar dugu, ba, gaur daukagun aniztasuna eta kontzeptuak eta garatzeko. Beraz, horren atzian, ba, noski lehenengo planean ikusi da hor aulesi bezala, ez? Metodologia eraginkorren eta evidentzian oinarritutakoen erabila orokortzea. Ba, kostatzen zaigu, baina gero eta datu gehiago batzen ditugu, gero eta ulertzen da, eta hori hor parentesi artean, aipatu nahi dut, Izei Ibeiek egin zuen azterketa, aztertu zituen ikastetxe batzuk, ze espero genuen baino, emaitza hobeak zituen kasuetan, ez? Eta orduan, 14 eremua agertu ziren, eta hain zuzen ere, eremu hoietan agertu zirenak izan ziren, ba, irakasleen koordinazioa, ikasle bakoitzaren jarraipena sarritan egiten da, eta ez da usten bakarrik ebaluaziorako. Gero, metodologia eraginak erabiltzen dira, eta batez be, marko teorikotik erabiltzen zituen erreferentziak, eta evidentziak. Orduan, bueno, marko hori badaukagu hor, jakin badakigu batzutan sarritan edo, bueno, gure era da egitea, eta ezin da ahaztu, eta guretzat hori aulesia eba, ezin da ahaztu badaukagula marko teoriko potente bat, eta gero eta evidentzia gehiago, eta horrek bideratu aldute gure praktika, ez? Eskola komunitatearen partaidetza onditzea, noski, partaidetza horretan, badaukagu partaidetza, baina bakoitza jakingo dau bere ikastetzean zenolako partaidetza dauen, ez? Gupentzaten dugu partaidetza hori kalitatezko partaidetza izan behar dela, liston igo behar dugu partaidetza benetan koherentia izateko. Eta horretaz hitz egiten dugunean, ez dugu bakarrik familia hitz egiten baizik eta erakundetaz, eta batzutan ikastetxetatik esaten digute, ezke gauza asko ditugu eta gauza gero eta gehiago jasotzen dugu ikastetxetan, eta bai, egia da, inguren daukagun dugun agentiak eta badauzkagu gauzak ikastetxera bialtzeko, baina hor koherentzia eta beharrezko da partaidetza hori konpartidua eta koherentia izatea. Bakoitzak bere lekutik, baina koherentia. Eta gaitasun handiko ikasen identifikazio eta erantzule prozesuan hobetzea, hori da daukagun konpromisoa lege aldi honetan egiteko. Egia da, ikasle horiek geratu dira beti atzean, batzuk, pentsa dezakegu, eta ni horretan asko ikasten ari naiz momentuntan lantaldean gaude, eta haiek atarako dute, haiek bakarrik ataratuko, ez, ikasle horiek dira, badauzkate profilak oso desberdinak, eta ez dira, hain zuzen ere, igual buruan daukagunak, ez, batzutan eskututa daude, hor badaukagu adibidez identifikatuta leku guztietan umeak, mutilek eta ez neskak, hor badago lan egiteko, batzuk ondo daude, naiz eta ez emon ahal dutena, baina beste batzuk oso sufritzen nahi dira, eta gu pentsatzen dugu hor bebai badaukagu zereginek egiteko. Beraz, hori be ikusi da lehenengo planean. Bueno, esan dizuet lehen, balioak eta printzipiotan oinarrituta dagoela bigarren plan hau, eta noski, komentatu dut, guretzat marko pedagogikoa hor dago, agente guztien artean erabaki zan eta adostu zan, eta guretzat hori batez be paradigma aldaketa hori badaukagu beti presente. Gero, inklusio, ekitate eta bikaintasuna noski baietz zer esango dut, ez? Inklusibitatea
Eta nola ulertzen da bikaitasuna? Nola ulertzen da hori, ez? Ba, lortzen baldin badugu ikasle bakoitzarekin alden neurrira ailegatzea, ba, hori da bikaintasuna, ez? Baina mai guztietan. Gero bizikidetza positiboa be azaldu dut, hor akordioan agertzen da eta guretze da aterkina eta hortik datozen balioak eta hor asko nietzat oso oso interesgarria izan da holan balore inklusiboak eta balore esklusiboak eta nola egin hori bertan ikastetzetan lantzeko, ez, praktikan jartzeko. Erantzunkidetasunez jokatzea hezkuntza lanetan, hori be bai esan dugu, eta ebaluazio eta kontu ematean noski ze bai pentsatzen dugu, eta ez pizarekin bakarrik. Ez pizarekin bakarrik, baina bai pentsatzen dugu ebaluazioa tresna bat izan behar da ba hobekuntzarako gero eta gauzak alden neurrian hobetzeko. Gero lau ardatz estrategikoak agertzen dira eta hor badaukagu elkarbizitza, aniztasuna, oinarri, politika eta jardunbide inklusiboak egiturako jarduerak, ikastetzearen autonomia eta erantzunkizuna eta hori hasieran esan dotez, ikastetze bakoitzak, plana baliogarria baldin bada, ikastetze bakoitzak topatu behar dau zergaitik eta zertarako. Eta ezpada baliogarria ez erabili. Gero, ikastetzen esan dut, hezkuntza komunitatea, gizarte eta osasun sistemak. Nire partetik lehenengo aurkezpen globala egin dut, eta ontze Luciari pasatuko diot hitza, eskerrik asko. Egun on guztioi. Bueno, ba, orain bigarren partea datorkigu. Ondo dakizuenez, plan honen denbora lerroa 19tik 22ra bitartean zabaltzen da. 22an amaituko da beraz eta epe luzea dirudien arren planteatzen diren helburuak sakonak eta ambizio handikoak dira. Maitek aipatu duen bezala, lau ardatz estrategiko daude, begibistan dituzuenak eta ardatz estrategiko bakoitzari helburu bat dagokio. Eta era berean helburu horri, berariazko helburu batzuk, garatuko direnak jardueren bitartez. Saiatuko naz 15 minututan planaren nondik norakoak azaltzen, gero, ondo dakizuenez, esperientziak ditugulako entzuteko, eta, bueno, Toni Buzek esan duen moduan ez, balorez en akzion, ez, hori da modurik onena teoriatik, praktikara joateko. Helburu estrategikoei dagokiguna. Lehenengoa da, gazteleraz esango dut ere, ba, hizkuntza bietan ulertu alizateko, eta askotan hitz egin dugu edo sarri hitz egin dugu gaur goizean horretaz, un marco común para la convivencia y para la equidad, que refuerce el valor de la diversidad y todo para qué? Para adecuar las respuestas a las alumnas y a los alumnos y a sus necesidades. Ese es el marco común que necesitamos. Y repetiremos una y otra vez, convivencia, cohesión, equidad y diversidad. Hablaba antes Toni Buz de un marco compartido de valores. Poner esos valores inclusivos en acción. Tenemos los valores, tenemos el reto ahora de ponerlos en práctica. Eskola eredu inklusiboa lortzeko helburuaz hitz egiteak, eta hori da esparru plan honen sedea, esan nahi du egungo eta etorkizuneko aniztasunari erantzuteko ekimenak edo ekimen guztiek lehen aipatutako printzipiotan eta balioetan oinarritu beharko direla. El plan marco debe ofrecer, y ya lo hemos dicho, coherencia y cobertura a todas las iniciativas, acciones y planes que se pongan en marcha y que pretendan desarrollar y responder, que pretendan responder a las necesidades específicas del alumnado. Era berean ere, plan edo ekimen guzti horien artean, ikuspegi integrala eta koherentzia bermatzea ezinbestekoa da. Eta hori guztia plan honen estaldurapean. Zeintzu dira helburu honen baitan ditugun berariazko helburuak? Ba, ondo dakizuenez,
eta ezagutzen dozuenez, lehenengoa, bizikidetza positiboko esparru segurua sustatzea. Ezagutzen duzue, 2017an ipini genuen lamartzan bizikasi ekimena. Helburu horrekin, Euskal Hezkuntza Sisteman, eskola jazarpenaren aurkako eta bizikidetza positiboaren aldeko ekimena dugu. Zein da bizikasiren helburua? Contribuir a crear espacios seguros de convivencia evidentemente positiva y de tolerancia cero ante las posibles situaciones de acoso. Porque esa es la condición indispensable para que nuestros alumnos y alumnas se eduquen y aprendan. Posibilitar ese marco seguro de convivencia y acompañar a todo ese alumnado en su desarrollo personal para conseguir el máximo logro. Pero para ello y para todo eso necesitamos el compromiso compartido de toda la comunidad educativa y necesitamos también la participación. Hablaremos en reiteradas ocasiones de la participación. Hemen, marko honen barruan, ikusiko duzuenez, garatzen ari garen planak eta ekimen guztiak sartzen dira. Bigarrena, ikasle guztien irizpidea, iraunkortasuna, egiaztapena eta bilakaera bermatzea. Acceso, permanencia, acreditación y progreso de todo el alumnado. Batez ere, etorri berriak diren ikasleak. Eta baita ere, jatorri atzerritako familien ikasleak kontuan hartuta. Horri dagokio beraz, 2006-tik 2020-ra bitartean garatzen ari garen eskola inklusiboaren eta kultura artekoaren eremuan ikasle etorkinei hezkuntza arreta emateko bigarren plana. Ondo dakizuenez ere, plan honi, neurri berriak eta estrategia osagarria gehitu zaizkio, atzerriko ikasleen eskolatzea izeneko azterlanaren ondorioz. Hirugarren helburua, biharko gaia, hezkidetza. Hezkidetza eskola ereduaren garapenean sakontzea. Genero ikuspegia ikastetxetako kulturan, politiketan eta praktiketan martxan jartzea. Hori bihar, lasai asko, azalduko dizuegu, bigarren hezkidetza plana, berdintasunaren eta tratu onaren bidean. Ikusten dozuenez ere, eta ez da bakarrik izenburuaren kontua, ez? Hezkidetza plan hau erabat lotuta dago ere bizikasi ekimenarekin. Koherenteak izan nahiean, lehen aipatutako eskuartze integral horiek sustatze aldera. Eta azkenik, Maite komentatu dau ere, ikasle guztien ikaskuntza eta partaidetza sustatzea, baita ere, adimen, gaitasun, altuak, handiak, dituztenen kasuan ere. Uste dugu ikasle kolektibo hau azaleratu, bizibilizatu eta ezagutu ere egin behar dugula. Zertarako, behar duten esku hartze egokia bermatze aldera. Honi erantzuteko, esan bezala, lanean ari da talde bat, adimen gaitasun handiak dituzten ikaslei zuzendutako planaren aurkezpena eta difuzioa egingo dugu ekainean eta horretan ari dira burubelarri lanean. Bigarren, hemen daukazue lehen aipatutakoaren irudia, ez? Markoa, esparrua, estaldura eta gero barruan ekimen eta plan guztiak euren artean interkonektatuta eta ikuspegi integral batekin. Bigarren helburua, promover políticas y prácticas inclusivas a través del desarrollo de actuaciones estructurales en el sistema educativo. Nori dagokio hau garatzea? Argi eta garbi, administrazioari. Egiturezko jarduerez ari gara helburu honetan. Las medidas estructurales afectan a todo el sistema y son responsabilidad de la administración educativa. ¿Y en qué se concretan? Se concretan en nuevos marcos normativos, en nuevos proyectos, en nuevos planes y siempre deben responder a la necesidad máxima de coherencia entre políticas y entre prácticas. Zeintzu dira helburu honen barruan ditugun berariazko helburuak. Lehenengoa, lehen aipatu dugu, anistasunarekiko arretari buruzko indarreko araudia eguneratzea eta garatzea. 2007-tik sartu ginenean, martxan jarri zen lantalde bat,
anistazunaren erantzuna erregulatzen duen dekretu berria garatzeko asmoarekin. Horretan daude eta hori da erronka potente bat. 80-18-tik daukagulako dekretua, indarrean dagoen dekretua. Dekretu horrek bere momentuan suposatu zuen izugarrizko aldaketa eta oso dekretu potentea izan zen. Baina eskola aldatu eginda eta aldaketa horiei erantzuten dion araudi markoa ere aldatu beharra daukagu. Bigarrena, laguntzen esleipena eta antolakuntza egokitzea. Araudi edo marko normatibo horren baitan ere, aztertu beharra daukagu, ikastetzeen egungo egoerari erantzun egokia eta egokitua emate aldera, laguntza baliabideak esleitzeko eta antolatzeko eredu berri bat definitzea. Hori beharrezkoa da. Eta gero ja, azkenik, bigarren helburu honetan, hirugarren berariazko helburua, kalitatezko aurrezkuntzari dagokio arreta goiztiarrari baita ere. Agerian jarri behar dugu eta jarri nahi dugu aurrezkuntzaren izaera propioa, izaera konpensatzailea, pertsonen garapenerako erabakigarria. Berariazko helburu honen barruan planteatzen ari den jardueretako bat da aurrezkuntzako berariazko egitasmo esperimentala. Aurrezkuntzarekiko begirunea eta konpromisoa berresteko urratsak ematen hasiak gara eta zuetariko batzuek dakizuenez, hainbat ikastetxetan ikasturte honetan martxan jarri dugu esperientzia hau. Helburu honen barruan ere lekutu behar dugu arreta goiztiarreko eredua. Eredu hori bultzatzea eta sakontzen jarraitzea. Arreta integratuaren ereduaren bidean. Hirugarren helburua. Hitz egin dugu marko orokorraz, hitz egin dugu administrazioaren zereginetaz. Ikastetxeei dagokie hirugarren helburu honetan. Ikastetxearen autonomia eta erantzukizuna sustatzea ikaslekiko hezkuntza alorreko kudeaketan eta esku hartzean. Esan bezala, inklusioa sustatzeko politikak hezkuntza administrazioari dagozkio eta ikastetxeei dagokie hoiek zehaztea. Ikastetxeek behar beste autonomia izan behar dute, politika horiek, ikasleen testuinguru fisiko, sozioekonomiko eta pertsonalera malgutasunez egokitzeko. Tokian tokiko erantzunak behar ditugu, erantzun anitzak, erantzun desberdinak. Horretarako, ezinbestekoa da ikastetxetan martxan jartzea hausnarketa, ekintza eta prestakuntza prozesuak. Soilik egin daitezke egokitzapen horiek horrelako prozesu baten ostean, jardunbide estrukturalak gero bihurtzeko ikastetxean. Berrikuntza puntualak egiten dira, baina gure apostua hori baino da, berrikuntza horiek pasatzea jarduera estrukturalak izatera. Y en este marco es necesario, pensamos, articular de manera activa y de manera intencionada la forma y la manera de relacionarnos con la universidad. Muy importante. Y es una asignatura pendiente que creemos en este plan que debemos desarrollar. Zer esanik ez ere, familien, eta behin eta berriro ari gara komentatzen, familien partaidetza ere prozesu honetan, hausnarketa, ekintza eta prestakuntza prozesu honetan, ezinbestekoa delako. Honen baitan ere daukagu, nola ez, irakasleen prestakuntza sustatzea. Gure hobetze planaren lehenengo lerro estrategikoa. Prestakuntza, hasierako prestakuntza, eta hemen zaudete unibertsitateko ikasle asko, hasierako prestakuntza funtsezkoa da guretzako, etengabekoa den moduan ere. Etengabeko prestakuntza horretan, gure apostua ondo dakizuenez, bada, tokian, tokiko formakuntza, ikastetxeetan ematen den formakuntza, eta baita ere, zareen artekoa, eta baita ere ikastetxeen artekoa, partekatuz ikasi moduko proiektuen bidez. Hemen ere, beste helburua daukagu, zailtasunak goiz hautematea eta horietan esku hartzea. Arreta goiztiarra hor daukagu, baina arreta goiztiarra eta gero ere jarraitzen dugu.
lehen hezkuntza lehenengo mailetan ikaskuntza zailtasunak dituzten ikasleak goiz hautematea ezin bestekoa da, eta ondorengo mailetan ere, ez? Ahalik eta arinen esku hartze egokia izan dezaten ziurtatzeko. Eta honen barruan ere, azkenik hezkuntzako iragateak hobetzea eta sistematizatzea. Hemen importantea da berriro ere familien garrantzia, iragate protokoloa buen diseinuan, ezarpenean eta ebaluazioan. Bat egin behar dugu denok iragate prozesu hauetan. Konpartituak izan behar dira, adostuak izan behar dira. Azkenen golburua daukagu, luzea, baina azkenean, mamia da fomentar activamente la colaboración, la interacción con aquellos sistemas que colaboran en la consecución del bienestar psicosocial de nuestro alumnado, es decir, sistema sanitario y el sistema social. Ukaezina da gizarte eta osasun sistemek erantzun integratua eman behar dutela. Hala, esparru soziosanitarioaz hitz egiten dugu. Ekiteko modu hori dagoeneko, ongizate estatuen sistemetan etorkizuneko estrategien parte bat da. Hala ere, triangulu horretan erpin bat ere badago, hezkuntza sistema. Gaur egun arte, ez da hain agerikoa izan, hezkuntza sistemak etorkizuneko estrategia horietan parte hartzeko beharra, eta guk horretan sinesten dugu. Gaur ikusiko dituzue esperientzia, entzungo dituzu esperientzia batzuk, horren hildora doazenak. La eliminación de las barreras de aprendizaje y la participación de todo el alumnado requiere la colaboración de los tres sistemas. Una colaboración que no esté basada en contactos puntuales, sueltos, aislados, entre profesionales, sino proyectos conjuntos, proyectos integrados y bien articulados, que faciliten mejor y mayor atención a las necesidades de nuestro alumnado. La creación del espacio sociosanitario educativo es un reto. Se han dado ya los primeros pasos en el modelo de atención temprana y esto constituye un punto de partida, pero tenemos que seguir avanzando. Y en este plan se recogen acciones en ese sentido. Hay que redefinir el concepto de comunidad educativa y en esa definición tenemos que integrar también a estos sistemas. Gune berri honetan ere, ezinbestekoa da ere, hirugarren sektoreko erakundeen partaidetza hemen, ordezkari batzuk ditugu. Egiten dizkiguten ekarpenak ezinbestekoak direlako. Baita ere, guretzako bide lagun izan behar dira. Berariazko helburuak oraingo honetan ere, familien lana, familien papera berriro azpimarratzen dute. Komunikazio kanalak, komunikazio bideak behar dira, ondo diseinatzeko nola bultzatu dezakegun ikastetxetatik familien partaidetza. Horretarako argi izan behar dugu nola eta zertarako, eta eurek ere argi izan behar dute hori. Parte hartzeko erabakia hartzeko edo ez. Bigarrena, ez dut azalduko, hitz egin dugu ja, gizarte, osasun eta hezkuntza sistemen arteko elkarlanaren inguruan, eta azkenengo berariazko helburua egiten dio erreferentzia hezkuntza komunitate osoari eta gizarteari ere inklusio printzipioak zabaltzeari. Helburu honekin etorri gara gaurko jardunaldira, eta hori izan da, beraz, jardueretako bat, hemen planteatzen den, plan honetan planteatzen den jardueretako bat. Amaitzeko, hausnarketa, koherentzia, egiturazko jarduerak, plangintza, elementu horiek osatzen dituzte gaur aurkezten ari garen planak. Plan honen bidez, gure eskolak hezkuntza, pertsonalerako eta sozialerako bizikidetza gune inklusiboak izatea nahi dugu. Ikasle guztiek helburu eta kompetentzia gorenak eta bikainenak lor ditzaten. Hori da hezkuntza sistemaren helburua. Gaurko jardunaldian aprobetzatu nahi izan dugu aukera bat, ez? Aukera hau hausnarketarako, nola jarraitu guztion artean eskola inklusiboa eraikitzen.
Eta baita ere entzuteko, orain entzungo dugun moduan, tokian tokiko ingurunetan inpaktua izaten ari diren esperientzia onak partekatzeko. Ez dut amaitu nahi, eskerrak eman gabe, plan hau egitea albidetu duten kide guztiei, hezkuntza sailakoak direnak eta ez direnak, hezkuntza sailan irakasleak, berritzeguneak, ikuskaritza, ISEIBEI, Lakuako zerbitzu nagusiak, baina baita ere, lehen aipatu bezala, unibertsitateak, osasun saia, enplegu saia, hirugarren sektorea, implikazio maila desberdinekin, baina elkarlana izan da nagusia plan honetan. Orain, gaur aurkeztu, baina orain erronka handiari ekin beharko diogu, alegia, plana garatzeari. Vamos a construir la telaraña de la inclusión. Esperientzen txanda da, mila esker guztioi. Ba, eskerrik asko, baita zuei.